elkartasuna azoka, Ihortea kulturguneko zabalgunean izanen dena, heldu den igande hontan, eta horren antolatkuntzan dabiltza alde batetik Sakanako mankomunitateko anitzartean kulturartekotasun zerbitzua eta bestetik Sakana Harrera Arana, eta bertako bikide ditugu hemen, alde batetik Bego Zestau, egunon? Egunon. Eta Josu Rubio, egunon? Baita zure. Bueno, hori, elkartasun azoka Altsasun eta lehenengo eta behin, Bego zergatik? Honen jarraitzen dira pixka bat, pasaden urten egin ginen 15 solidario bat Altsasun. Orduan proiektu baten barrenen, elkarra zagatu eta onartu elkarrekin ongi bizitzeko. Eta urten, anitzartzen zerbitzutik eta dugu beste elkarlanen, beste proiektu bat, Sakana Anitza izendatu duguna, eta horren barrenen elkartasunezko azoka antolatu dugu arrazoi desberdinengatik. Elkartasunarekin jarraitu nahi dugulako adierazi, baino ekin ere bai elkartasunari, baino maila askotan. Orduan, hau da, lehenko urten jaso ginen proposamen bat, agalako ekimen bat egitekoa. Eta orduan, egin nahi dena da, etxen ditugun, ongi dauden gauzek eta erabiltzen ez ditugun nahi, beste bizi bat eman, beste berriz erabili daitezela, baina bizi hori ere solidario izan dabilela. Zertan, jarriko direlako apelien 10 ongi esan bezala, Ihorteko plazan eguraldi hona bada bestela Burunda frontonen, jarriko dizalgai, baina oso modu prezio merken horrela elkartasuna ere adierazten nahi dugulako eta aukera eman ekonomia zailen edo, zailen dagoen jendeari. Baina ostaz aparte, ez da izango salmentarako gune bat bakarra. Baizik eta izanen da, igande hortan plazara bastatzen diren arteko elkargune bat, topaketa bat, eta izanen dira hainbat txoko desberdin karteletan adierazten den bezala. Horren berri aurrexeago emango diguzu, lehenengo eta behin jakin nahi genuke zer moduz joan den otsailean hasieratik Sakana Harrera Aranakoak Altsasun egin duzen arropa eta objektuen bilketa. Hemen itxe egon zarete, garai bateko Sociedad Deportiva Altsasun eta bertan, eta zer moduz joan da bilketa hori? Lehenbiziko urtea izateko nahiko hundi. Hurrengo urteetan ikusi beharko dugu leku handi bat, handiago edo zeren hemen nahiko beteta dakagu. Eta eskatzen zenuten etxean ongi dauden eta erabiltzeko modukoak diren arropak eta objektuak, zer jaso duzuen? Pixka denetatik, liburuak, jostailuak, arropa egoera nahiko honen dago egin, begiratu gainetik, baina elkartzerakoan ikusi dugu nahiko arropa ona. Eta nola imaginatu behar dugu igandean dagoela arropa horiek eta objektu horiek, jostailuak ere ikusi ditugu, nola egongo dira? Elkartasun azoka horretan, mailetan, lurrean, pertserotan, kutxetan, nola? Alden moduan, mailak badazkago, udalak gutxiko dizkigu mai batzuk, jartzeko, eta gero, segun ze guraldia dagoen, manta batzuk edo lurrean jartzeko gauzak eta gero antolatuta dago dena Ihortia ikusi duzuen kartelan ikusi duzuen bezala, txoko desberdinak egongo direla, eta espero dugu egualdi ona. Hori enkargatzeko badago, beta oraindik ere, eta jakin nahi genuena ere da, txoko ugari daudela elkartasunezko azoka horretan, eta bego txokoak aipatu ditugula bat izango da arroparena, baina gehiago ere badago. Bai. Gero badaude elkartasunezko eroriko da azoka hortan, egongo da hausnarketarako txoko bat. Orain bizi dugun egoera Ukrainiako gerratia eta dela, hori ekarriko dugu, baina beste egoera zailek eta gerratek eta gatazkak eta ez ditugu azten, Antzartean eta Sakana Harreratik, eta horien inguruko hausnarketara gomitiko duen txoko bat izango da. Beste bat, zurrumurruena, beti lana egiten duguleko zurrumurruen esalti bateko lan hortan. Ama hizkuntzena,
Horreri ere elkartasuna adierazi nahi diegu ama hizkuntzena, gaina aurten otsailean egin ginen irurtzunen ama hizkuntzen eguna zela eta ama hizkuntzen eta elkartasuna ekimena hori etorriko da Iurtiako plazara, apirilaren 10. Joko desberdinak izango dira hizkuntzekin, jolastuko dugu, kaixo, ongi etorri, bat hizkuntzetan, kaixoa, dominoaren jolasa, hizkuntzen jolas elektronikoa, hizkuntzek plazaratzeko aukera izanen da. Hizkera desberdineko pertsonak ere etorriko dira plazara, parte hartze aktiboa izan dadin. Sortu dugu elkarbizitza, kulturazteko elkarbizitzarako dekalogoa, horren berri ere emanen da. Sakanarri lanak ere izango da bere txokoa. Eta, izareko dugu plazara, nola sortu zen, zer egin duen, zer egiten den, haien esperientzia argazki bidez eta abar. Giza eskubideen txokoak ere izango die, jakinak bideak etorriko die, eta gero, salduko dena, hortik atzerako den tekin ekonomikoa joango da Sakanarreraren elkartera, bere lanakin jarrai dezan, eta dena ez balitz salduko, jendek emandun guzti ez balitz salduko, hor gerakinen leudeken gauzek eramango die elkarri laguntza da. Elkarri laguntza da Iruñerrin lanen aritzen den elkarte bat, mankomunidade azkeneko urteetan berarekin ere lanen aritzen dena. Elkartasuna nola bat da tokikoan, Sakanan, Naparro mailen elkarri laguntzara bidez, eta gero ja baita ere mundu mailan, ezta? Gero, elkartasunare adierazi nahi dugu Ijito herriarekin, ze apirilaren 8 da Ijito herriaren nazioarteko eguna. Hasiera basten presente egon martxuen plazan, baina azken kontuengatik ezingo dut horri, baina presente egongo da, ze hainbat jolasetan aniztasunaren okaren jolasa ere izango da plaza, eta haien tokia ere emango zaien nola bat, eta hitza ere bai, ahistuko delako plazan. Eta gero izango da munduko jolasen txokoa ere bai, munduko jolasak eta aspaldiko jolasak ere egingo dira. Eta, uste dut. Sakanarreratik mezua zabaldu zenuten voluntarioak behar zirela iganderako, ez dakit erantzuna izan duen, behar duzuen oraindik. Bai, neko momentuz badakago jendea montatzeko eta desmontatzeko, eta esan nahi nuke Sakanarrerana sortu zen 2017an, mankomunitateak deituta, begor konkretuki. Eta hortik lagun desberdinak elkartu ginen, eta jarretzen dugun bat gutxiago, beste gehiago batzutan, baina osatu dugu sare polit bat, holako gauzak egiteko, egiten ditugu erakusketak, zeharrea maiak gazte, etorri ziren gazte horiek errefuxiatuek, Iturmendiko maiak sortu zen eta gu parte hartu genuen ere bai. Eta, ekimen desberdina. Orduan horretarako, pixka behar genuen pixka sosak, zoritxarrez, gauza guztien dako behar direla, eta momentuak aprotxatu genuen atzok hau, pixkat jasotzeko elkartasuna alde batetik, eta ezinbestekoa den bidua. Eta, ikusgarritasuna hori emango dizue igandean plazak, baina ez dakit, bakarren bat, Sakanarreraran parte hartu nahi badu, edo lagundu nahi badu, edo zer egin beharko du? Zipioz geneukan gure web horrian apuntatzeko aukera. Esan beharra dago, nahiko jendea badakagula, baina bertaratu nahi dutenak igandean goizeko 9etan Iurtiako plaza hortan elkartuko garela lanak banatzeko. Eta, ezin badago igandean, web horria esan duzu, ezta? Eta helbidea da? sakanarrerarana@gmail.com. Horren bidez, zuekin harremanetan jartzeko aukera badago, eta bestela anitz artean kulturarteko zertatu zerbitzura jotzea dago. Zergatik joan behar du jendeak igandean azokara? Zergatik? Bai. Aukera, elkartasuna praktikan jazteko elkartasunari ekiteko aukera paregabe izango delako, eta denak aperastuko gaituen ekimen bat izango delako, denak izango dugulako hitza, eta denan herri dimeko zeiolako hitza, mankomunitateak egiten den bezala,
eta hitzetik ekintzetara pasatzen nahi dugulako, elkartasun hori aurrera eramanez, eta elkarbizitzarako dekalogoa ere praktikan jarri daiteke. Bai, nik esan nahi nuke bai egaza bat. Personen mugimendu librerako eskubidea aldarrikatzen dugu. Natura lurra bera da. Ez da inor bere jabe, beraz, inor ezin dio ukatu inorri bertan bizitzeko eskubidea pesatzen dugula. Gizartearen arteko harresiak, bera, Saganan persona guztiak, dira ongi etorriak. Hori da. Ba, eskerrik asko bikote, eta ia zer ematen duen igandekoak. Vale. Bai.